Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Paisaian, aurkitzen dugu alde batetik, bai, zekaleak, zekaleak, aurkitzen dugu baita iztuak, arkiak, eta gaurtuekin bidea egin erraza, abik kilometrokoa, erratara egin hasiko gara, eta gaitzetako moduan bukatuko dugu. Datean, baita ezagutuko ditugu, Iztain, Maitzuain, eta Etxanuz.
Bueno, hemen gaude, Iratxekin. Iratxe, zuzara, Orbaibarrako garapenerako elkartearen kidea, ezta? Hori da, egunon. Egunon. Eta orduan, elkartean zenolako gauzak egiten dituzu, Beitu, hemen egiten ditugun, gauza anitz egiten ditugu, eta horietako batzuk badira bisita gidatuak egiten ditugu. Baita ere, naturatik eta menditatik ibiltzeko baita ere jarduerak prestatzen ditugu, gidatuak edo jendeak eskatzen dituen moduan. Mikologiarekin zerikusia daukaten baita ere ariketak edo jarduerak egiten ditugu, bai eta onddoak ezagutzeko, nola noizbait etorri nahi baduzu eta hartzeko eta jakiteko zein hartu eta zein hartu behar duzun. Bai ez, badazpada. Bai, badazpada. Baita ere, udaletxetan edo biztanleek eskatzen dituzten jarduerak batzutan proposatzen dizkigute eta guk difusioa egiten dugu eta proposamen horiek jardueren esan dezakegu ibilbidea prestatzen dugu, difusioa esan dudan bezala, nola kartelak prestatzen ditugu eta online, webean eta hori. Guztia prestatzen dugu eta jarduerak nolabait ongi joatea laguntzen dugu. Hori, udaletxei eta biztanleei laguntzen diegu hori egiten. Eta baita ere, umeekin zer ikusia dauzkaten, bai Eguberritan, nola aste santutan eta udan batez ere, koloniak prestatzen ditugu eta txikiken ariketak, eskulanak eta... Orduan, ekitaldi eta jardunaldi pila bat egiten dituzten. Pila bat. Baina hemen, segurazkide, hemengo jardunaldi edo ekitaldi nagusiak dira hemengo ondare erromanikoa ezagutzeko bisita gidatuak, ezta? Hori da, bai. Hemen baditugu, lehen 3 ibilbide genituen prestatutak, baina azkenean orain dela gutxi arte, 2 ibilbide proposatzen dizkiogu hona etortzen diren jende eta bisitariei. Eta egiten duguna da, lehenengo ruta ikusten dugu hona hemen daukaguna Katalain, da lehena, gero Iratxetako Horreoa, eta Horizoengo, San Martingo Horizoengo kripta ikusten dugu. Eta bigarrenean, bagoaz, pixkat iparralderantz, eta bertan ikusten dugu lehenengo Sortxagako Trujala, Etxano eta Aristain. Orbaibarrako elizak, igual ez dira oso ongiak ez dira, baina bai arrasa aberatsak ez da. Hemen ikusten ditugun hemengo eskultura aldetik eta baita margoak eta ez da? Bai, eliza edo monastegi ermita bakoitzak bere bitxikeria badauka. Eta, hemen Katalainen, bakoitzak bere bitxikeria badauzka eta bertan bisita gidatuetan eta zartzen ditugu eta jendeak beti baita ere, jendea baldin badator ikusten, erromaniko beste eliza bat ikustera bagatoz, baina azkenean, ezakit, beste sentsazio batekin ateratzen dira eta niri lehenengo aldian, benetan, ezakit esaten den, sorpresa, eraman nuen. Bai, ez usteko, baina ona, sekulako impresio ona eraman nuen bisita gidatuen ostean. Eta ja ikusi dugu, egon gara hemen baiara hontan, Orbaibarrako inguru hontan, eta bai egia da, naiz eta naski biztanle gutxi ditu, ez? Biztanle gutxi ditu, baina bai ikusten da, garai batean, izanen zen, nahiko leku aberatsa izanen zen. Lehen, jendea, nekazaritzan, animalekin, eta gaur egun artzain gutxi daude hemendik, baina badaude, eta behar ditugu, beharrezkoak dira, eta pena bada hori ja galtzen ari dela, baina biztanleria oso txikia da. Herri bakoitzean badaude jada 2 herri ia biztanleri gabe, eta hemen daudenak gehien bat, ez dakit, astean zehar, 50 ailegatuko dira, Barasoin eta Garinoen kenduta, Baina bestak eta asteburutan, eta festetan igotzen da biztanleria, baina astean zehar oso gutxi dira, bai. Eta gaina ikusi dugu baita ere, ondare erromanikoaz gain, baita baitu beste ondare pila bat, ez? Naturaldetik ere,
baituzu hemen gainera badago bai natura gune babestuak, baituzu baita ere basoak, ariztiak, artiak, eta gero noskire oraindik ere nekazaritzan aritzen dira hemen, ikusten ditugu hemengo landak, hemengo bai, oraindik badabitza, bai, eta horregaitik, babestean saiatzen gara, eta ibilbideak ere prestatzen ditugu, jendeak baita ere daukaguna baloratzeko, ikusteko eta errespetuz ibiltzeko menditik eta erakusten duguna da betikoa. Natura errespetatu eta naturak errespetatuko zaitu. Beraz, orduan Orduan, gutxi gora bera, hemengo turismoa baita ere badauka lotura zuzena ez bakarrik artearen munduarekin edo hemengo ondare monumentalarekin, baizik eta baita ere hemengo paisaiarekin. Bai, gehien bat ezagutzen dute erromanikoarengatik ezagutzen gaituzte, baina gehienetan esan beharra da errepikatzen dutela. Eta erromaniko ikusita baldin badaukate, ibilbide naturatik eginiko edo mikologiarekin zer ikusi daukaten ibilbide gidatuak egitera animatzen dira. Eta hegaztiak ere. Eta hegaztiak baita ere dauzkagu, bai. Eta Benito Lertxundi. Eta Benito Lertxundi eta bere kanta. Eta baita ere museoa hori ez dudala aipatu, ibiltzen edo, pixkat, heldua baldin bat, edo proposatzen duguna beti da bisita gidatuetan pertsona helduak edo, jubilatuak baldin datozte, esaten digu, parada edo... Bai, holako garai bateko tresnak eta nekazaritzan tarabitzen tresnak eta zegoetzeko, hori baita ere, beren bilo, eta... Horde eskantzatzen dute, haimaiketako ematen diete, ematen diegu. Orduan, gero baita, daukagu ondare romanikoa, daukagu baita ere inguruko ondare naturala, bertako paisaiak, eta baita ere badago baita hemen museo bat, ekomuseo bat. Bai, ekomuseo, vivencias de antaño ditzen dena, bai hori da, eta bertan, aintzinean erabiltzen zituzten tresneria, nekazaritzan ibiltzeko eta lurra lantzeko tresneria erakusten da. Baita ere badaukate erleek nola lan egiten duten modua, ikusteko badaukate, Ikusteko ez da, nola egiten duten beren eztia eta nola ekartzen dituzten, guztia ikusten da, eta hori badaukate kupula, kristalezko kupula batekin babestuta, bakoitzak guk ikusi ahal izateko, arriskurik gabe, haientzat ez guretzat ere. Baita adineko jendea etortzen da, ezta? Baita ere bere bilobakin eta pixka bat erakusteko, ez? Nola lehenagoko bizimoduek eta pixka bat azaltzeko. Bai, hori eta txikientzako baita ere prestatuta dago asto bat daukate, astoaren gainean ipintzeko edo astoarekin jolasteko baita ere esan daiteke, baina bai txikientzako, bai helduentzako museoa da, eta Baldor, Orbaibar orokorrean adin guztientzako dago eremua, eta nahi dutenek ibili, nahi dutenek museora, nahi dutenek erromaniko, guztiz. Mi esker, orduan, hemendik hasiko gara, erran bezala, daukagu ibilbide bat, Katalainetik, Iratxetako horroa, hor tartean ikusko ditugu baita ere hemengo ondare romanikoa, hemengo paisaia, mila esker. Zuei. Eta nahi duzunean, bisita gidatura etorri, eta hobeto ezagutuko dituzue gure... Bisita gidatuak eta egiteko, deitu behar da, deitu edo, gure webgunean, baldorpa.org-en, lehenengo uberekin eta gero be, beti esaten dugu. Bertan, bai telefonoan edo emailera bidaltzen diguzue zuen proposameno, data edo nahi duzuena, eta bertan guk dauzkagun gidak voluntarioak dira, bolontazezko jendeak dira, orduan haiekin baita ere datak konpondu behar ditugu, eta haiek baldin bada aldute, ipintzen dugu webgunean eta bisita gidatua egiten dugu. Mil esker, orduan. Zuei. Gero arte. Gero arte.
Katalaingo Kristoren baselizan gaude. Baseliza hau garai batean baita monastegi bat izan zen, gaur egun oraindik ere ikusten dira monastegien aztarnak, eta hemen daukagun baseliza 12. mendean eraikia izan zen, eraiki zuten, eta berez, hemen ikusten dugun batez ere hemengo atea eta baita barrukaldea, estilo erromanikoa da. Estilo erromanikoa da, garai hortan, eta batez ere gero 12. mendeetan sortzen den estilo bat, gainera da estilo bat Europa guztian zabaltzen dena, edatzen dena, kontutan izan behar dugu, garai hortan, baziren adibidez errepide batzuk, errepide nagusi batzuk, Donaiako bidea izanen zen horietako bat, nahiz eta gainera Donaiako bidea ez zen bat bakarra, baizik eta Europa guztian edatzen ziren bideak ziren, eta bide hauetan zabaltzen da estilo hau. Estilo hau, berez, izanen zen estilo internazional bat, baita aurkitzen dugu horrelako ateak eta olako adornoak, harrian egindako eskulturak, Huescan, Loarren adibidez, zeintzuk dira erromanikoaren ezaugarri nagusiak? Alde batetik arkoa. Arkoak, hemen ikusten dugun bezala, arkoak dira puntu erdikoak, eta gero baitare beste ezaugarri batzuk, kasu batzuetan ikusten ditugu eskultura pila bat, kontutan izan eta garai hortan jende gehiena ezakin irakurtzen, eta orduan apezak edo elizak saiatzen zen nolabait ere bere mezua jendeengan sartzen. Horretarako baitugu olako eskultura pile bat, gehienak nahiko beldurgarriak, garai hortan ere elizak saiatzen zen nolabait ere jendea beldurtzen, nolabait ere pekatua eta pekatuaren barruan pekatu ezberdinak, batez ere lujuria, olako kontuak, eta horretarako aurkitzen ditugu baita olako eskultura beldurgarriak. Kontutan izan behar dugu baita erromanikoaren barruan badaudela olako estilo edo soluzio ezberdinak. Adibidez, zisterzienseak, beraiek eraikitzen dituzten elizeetan aurkitzen ditugu eskultura pila bat. Beste kasu batzotan berriz, batez ere benediktinoak, nahiko estilo garbia da eta hainbeste irudi edo hainbeste figurak sartu biharrian, hasten dira sartzen olako estilo ikonoklasta, batez ere motibo geometrikoak. Arabiarrak egiten zuten bezala. Kasu honetan, hemen, Katalaingo Kristoren baselizan, naiz eta asmentan zen Ebaren baseliza, daukagu olako estilo bat nahiko garbia. Baitugu alde batetik, atean, arkuan batez ere, olako figura geometrikoak, baina baita ere baitugu figurak, irudiak, batez ere goitiko aldean. Goitiko aldean, badagolako teiatu txiki bat, daukagu hor olako ajedrezado bat, eta gero baitugu hor kanezilloak. Irudi hauek, kasu honetan, ez dira hain ongi mantentzen, hemen bertako berze baselizetan bezala, baina baitugolako monstro txiki batzuk bezala. Barrukaldean, kontutan izan behar dugu, elizak ere bere historian zehar liturgia behin eta berriro aldatu du, eta garai hortan 12. mendeko elizetan baziren 3 mahai ezberdin, hau da, aintzinean, aurrekaldean, apezak ziren lekua, da olako abside bat, abside borobil bat, eta gero erdialdean hor ziren bataiatutak ziren barrideak, eta atzekaldean, gibelekaldean, bataiatu gabe ziren jendea. Hortaz, naiz eta gaur egun dena mahai berean ikusi, kontutan izan behar dugu garai hortan 3 mahai bat zirela. Baita, ikusten dugu, nola badauden arko ezberdinak, kasu honetan, 12. mendeko eraikina denez, arkoak puntu erdikoak dira, eta
aintzinekaldean, absidean, sarreran, arkoa dauka olako arko de triunfo, olako itxura monumentala. Baselizaren gibeleko aldean, hemen daukagu absidea. Lehenago aipatu duan bezala, absidea da nolabait ere apezak zegoen lekua. Kasu honetan, absidea borobila da. Beste kasu batzutan berriz, borobila izan beharrean zuzena da. Absideak normalian beti daude ekialderantz. Hau da, baselizak ekialderantz begira daude, nolabait ere hola goizetan iduzki ateratzen denean, zuzenean argi hori baseliza barruan sartzen da.
Oraintxe, Orizoaingo Ekomuseoan gaude, eta Ekomuseoan alde batetik bai ikus ditzakegu lehenagoko tresnak, nekazaritzan erabiltzen ziren nekazal tresnak, baina bestaldetik baita ere posible da ikustea alde batetik baratza bat, non eta daukate hemen ja betidanik nolabait ere landatu diren barazkiak eta landareak, baita ere baitugu hemen erletegi bat, non ikusten den erleak eta nola funtzionatzen duten, eta berez da leku aproposa baita baldorba ezagutzeko ez bakarrik hemengo ondare historikoa, hemengo ondare artistikoa, erromanikoa, baizik eta baita ere bertako paisaia kulturala. Oraintxe bertan, Orizoaingo elizan gaude, hor daukagu Turseko San Martin, eta hemen ikusten dugu nola da eraikin, baita ere eraikin erromaniko bat, naiz eta batzuk diote hau berez eraikin erromanikoa egin baino lehen, ja badituela baita ere beste garai batzuetako aztarnak. Hementxe bertan daukagu kripta, eta kripta badirudia hau printzipioz 9. mendeetan eraikitako kripta bat dela. Kriptan badirudi hor bazirela relikiak eta nahiko leku baita misteriotsua da.
badirudi hor argia sartzen dela hau beste eraikin erromanikoak bezala burua edo absidea ekialderantz bideratuta dago, eta iduzkia sartzen denean baita kriptan markatzen ditu hainbat leku edo hainbat iskin. Gero baita ere hemen kuritzakegu nola baituen nolako hementxe kasu hontan izanen zen arko de triunfo deitzen dena, hau da, absidearen aintzinean dagoen arkoa, eta arkoetan baita ikusten ditugu kapitelak nola dauden hola irudi batzuk, baita zulo batzuk kontutan izanta garai hortako liturgian zonalde guzti hau normalian itxita egoten zen. Baita, ikusten ditugu, margoen aztarnak kontutan izan behar dugu, naiz eta gaur egun eliza hauek guk ja ohituratuta gaude harria dena ikustea, hau da, harrizko hormak, baita kanpoko aldetik ere dena harria dena agerian, hala ere, garai hortan, bai kanpoko aldetik eta baita barrukaldetik, harri guztiak estaltzen zituzten kisuarekin, eta kasu batzuetan baita ere margotzen ziren, margo ezberdinak egiten ziren, kasu batzuetan margoetan margotzen ziren baita evangelioaren edo Bibliaren istorioak, hau da, komiki bat izango balitz bezala, azken finean, lehenago aipatu dudan bezala, garai hortako jendea zakien irakurtzen, baina hortarako apezak eta monjeak eta erabiltzen zituzten bai eskulturak eta baita ere margoak, horrelako komikiak edo horrelako historiak kontatzeko. Hemen ditugu irudi batzuk, aztarna gutxi ditugu hemen, baina hemen ondoan, Eristaingo elizan, oraindik hor aurkitzen ditugu 14. mendeko margoak nahiko egoera onan. Aldarea ez da erromanikoa, baizik eta hemen daukagun aldarea 16. mendekoa da. Horizoingo etxe honetan, ikusten dugu hemen adibidez, harri bat, non eta agertzen diren hainbat tresna, azken finean, hor agertzen diren tresnak, harri honen mezua, nahi du, ze lanbideak edo ze lanak iten zituen hemen bizizena, hemengo barridia. Ikusten dugu adibidez, ferra bat, nola ferratzen zituen, seguraskira hazienda ferratzen zituen, baita ere ferratzeko erabiltzen diren tresnak, eta baita errotarriak. Hau da, nola seguraski ere berak ere lantzen zituen errotarriak.
Iratxetan gaude, Iratxetako Orreoan, berez Iratxetako Orreoaren azpian gaude, eta, orain arte ikusi ditugun eraikinak, eraikin erromanikoak, denak, gehienak, erlijioarekin lotura zituzten, elizak edo baselizak ziren. Ikusi dugu baita zubi erromaniko bat, baina kasu honetan, hemen daukagun eraikin hau, eraikin erromanikoa, baina berez eraikin zibila. Hau ez dauka lotura erlijioarekin. Kasu honetan, Orreo bat da, eta orreoak batez ere ziren jakiak gordetzeko, bazkaria eta gordetzeko, kontutan izan nola dagoen hemen alturan, eta gainera dauka eskailera bat zubitxo txiki batekin. Eskailera hau, batez ere zen arratoinak eta xaguak eta hemen barruan ez sartzeko, eta horrela jakiak, bazkak, ongi mantentzeko, xaguak eta bazkaria jan gabe. Gaurko ibilbidean, erran bezala, 12 kilometroko ibilbide erraza, Katalainin hasi gara, Iratxetako Orreoan bukatu, hala ere, oraintxe bertan, pixka bat bidetik baztertu gara eta Etxanozko San Pedro elizan gaude. Eliza hau, baita 12. mendeko eraikina, erromanikoa, baina gainera dauka olako eskultura talde bat arras aberatsa dena. Alde batetik daukagu atea, atean ikusten ditugun irudiak, irudi abstraktuak eta geometrikoak baina baita ere pertsonai ezberdinak, badaukagu horrelako afari bat bezala, eta afari hortan ikusten da adibidez musikariak, ikusten dira pertsonai ezberdinak. Eta gero baita ere teilatupean ditugu kanelilloak, dira horrelako irudi buruhandiak, eta irudi buruhandi hauen artean baitugu beldurra sartzen dituzten irudiak, baita beste irudi batzuk irudi erotikoak, naiz eta kasu honetan erotismoa erabiltzen da gai ezkorra edo gauz ezkorra balitz bezala. Hau da, pekatua eta bar. Eta baita ere ikusten ditugu beste pertsonai ezberdinak. Saio honetan, Orbeibarrako hainbat leku ezagutu ditugu, Katalainen hasi gara, Iratxetako Orreoan bukatu, eta ikusi ditugu hemen bertako ondare erromanikoa, baita bertako paisaia kulturala, etnografia, eta hemen bukatzen dugu Etxanozko San Pedro baselizan, edo garai batean ziur ere garrantzi handiko eliz bat zena. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.